gaur aurkeztun dugun guzti hau da lehen fase bat, gure lanaren lehen fase bat. Bateratze proiektu sakonago bat egin behar daukagu, legealdi osoko lan baten aurrean gaude. Beraz, lehen urratxe honetan, gure apustu nagusiena da, aldundiaren menpe dauden zerbitzu guztien online integrazioarena. Hori izango litzateke gure helburu nagusiena. Bigarrena, simplifikazioa. Egitura web berri honen, egitura astatu ondoren, nik izango nuke, lau atal nagusitan antolatzen dugula informazio guztia. Beharrezko guztia beraz, errez eta azkar aurkitzeko. Lehenengo atal izango litzateke aktualidadea, aldundiaren albiste eta berri guztiak eskainiko dira, eta horrekin batera, interes orokorreko datuak, hau da, eguraldia, errepiden egoera, abisu importantenak edo garrantzitsuenak, ekitaldi nagusienak, o bentsat Gipuzkoako Foru Aldundiak babesten dituen ekitaldiak, lehenengo atala beraz, aktualidadea. Bigarrena, tramiteak, aldundiarekin zerikusia daukan gestio guztiak eskura egongo dira, eta bilatzailearen bitartez ondo eta errez aurkituko ditu edozeinek behar duen informazio guztia. Hirugarrena atala, aldundia. Gure aldundia zer egiten dugun, nork egiten duen, eta zergatiare ondo adierazten duen hirugarren atal bat ere ekiko duzue. Eta laugarren apustu garrantzitsua, irikia. Herritarrei, zabalduko zaie, espazio honetan, inkestak egiteko, parte hartzeare zeugazki hemen txatatuko dugu, aurrean ere ikusiko zute eta ondo dakizuen bezala esek gure plan estrategikoan horrela agertzen dalako parte hartzaren plataforma digital bat abian jarri nahi dugu, hortxe gabiltza, baina laugarren atel honetan, irekia izeneko hortan, momentuz inkestak eta kontsultak, datu irekiak eta garrendasun adierazleak topatuko ditu Gipuzkoarrak. Hirugarren ide nagusiena, gardentasuna. Atal guztietan dagoen balore transbesala da, gardentasunarena. Irekia atalean adibidez, gardentasun neurgailuei buruzko orrialde bat sortu dugu. Legeak eskatzen duena, baino haratago goaz. Ondo dakizuten bezalaxe eta errepikatzarren, aldundia estatuko erakunderik garrenena izendatu zuen orain dela gutxi Dintra erakundeak, eta guk bide horretan sakundu egin nahi dugu. Hala, erabiltzaileak ere informazio interesgarri ugari topatuko ditu, garrentasunari eta kontu emateari lotutakoak. Hau ere oso begiztakoa da aldundia atalean, bertan erakusten dira departamentu bakoitzeko aurrekontuaren diru erroak, zeintzu dira ekimen nagusienen helburuak, zen lan ildo zehatzetan inbertituko dira aurrekusita dauden diru partidak, eta ejekuzio maila, honire garrantzia handia eman nahi dugu. Herritarrak ikusiko dute lan estrategikoen definizioa, baino gero hilero ondo jarriko dugu, ondo txatatuko dugu ejekuzio maila hori nola dijoan. Beste berrikuntza bat ere, gardentasunari lotuta da, diputatuen eguneroko agenda publikoa. Guretzat ere, hemen ere, aurre pauso importante baten dugu, egutegi baten bidez, diputatu bakoitzak, norekin egiten duen bilerak, zein ekitalitan hartzen dugun parte, ze informazio partekatu dezakegun neurrian, ze informazioekin egiten dugun lan, bueno, guzti honetaz oso ondo jakin ahal izango dute herritarrek. Eta gainera, denbora errealean. Eta zenbait kasutan, gero ondo adieraziko dudan bezala, batzutan ez da posible izango egun hortan horren berri ematea, gure agendak ere asko aldatzen direlako zenbait momentutan, baina beti, bentsat, iraganeko agenda oireganean ere, agendan zegretatu den ere, ondo jasoko dugu. Diputatuen dasun zerendarian ere kurrikulunak lantaldea zenden ere garbiari aziko dugu, harremanetarako helbideak ere bai, gure posta elektronikoak, gure telefonoak, zen eta zen eguretan gauden baita harretarako prest, elkartzeko prest, hori ere ondo agertuko da, eta gure prentxorrekoak eta ekitaldi nagusienak ere
danak streamen bidez partekatuko ditugu, zabalduko ditugu. Beraz, aurre guretzako oso importantea da. Gaur egun ere posible da, streamen bitartez, ez bakarrikan diputatuen pentsaurrekoa, baizik eta ekitaldiak beraiek ere, diputazioak bintzat babesten duen edo antolatzen dituen ekitaldiak ere, streamen bidez jarraitzerik izango da orengo honetan. Da horren idei nagusiena erreztasuna, dena pentsatuta dago webgune irisgarria eta erabiltzen erreza izateko. Gure nahia da Gipuzkoar guztiengana ondo iristea eta hortarako ondo ikusiko zuen bezalaxe tipografia aldatu egin dugu, handitu egin ditugu, informazio menu eta goiti berako azpimenuak ere ondo jarri ditugu, botoie handiak eta bilatzaile bat ere. Azkenean ere nahi dugu Gipuzkoako webgune hau bilatzaile on bat izatea. Baliagarritasuna, uste dugu hori dela zeurazki gure apusturik nagusiena. Eguraldia zein den ondo jakin, alertak kontsultatu, errepiden mozketarik badagon jakin, bueno, informazio guzti hau ere gaur egun herritarrek eskatzen dutena, hau dena ondo agertzea. Beraz, Gipuzkoar guztiontzat tresna erabilgarria izatea neko genuke gure web berri honetan. Eta parte hartzea, irekia atalaz gain, aktualitatea atalean, iruzkinak publikatzeko aukera ematen dugu, galderak, kontsultak, ekarpenak edo eztabaidak sustatzeko. Eta nola ez, eta azken idei bezala, euskarri guztietan, bai mobiletan, bai ordenagailu bidez, euskarri guztietan, saiatu behar bintzat web berri hau ondo ikustea. Eta hau da, nagusiki, guk gaur aurkeztu nahi dugun proiektua. Tamenik aurrera, zuen galderen zai. La nueva página de la Diputación Foral de Gipuzkoa, tras un análisis en el que nos hemos encontrado más de 192 páginas, que estaban cada una, en algún caso, pues sí estaba linkada, pero en otros casos, pues no. Incluso había información que no estaba en el propio servidor de la Diputación. Por tanto, después de haber analizado esas 192 páginas, lo que hemos querido ha sido unificar en una sola web todos aquellos contenidos que entendíamos eran de interés para la ciudadanía guipuzcoana. Hemos querido, por tanto, hacer de la nueva página web una web mucho más fácil, mucho más agradable, mucho más útil y mucho más abierta en lo que es información. Y para ello, lo que hemos hecho fundamentalmente ha sido simplificar y hacer de la página web un nuevo buscador en el que cualquier guipuzcoano puede encontrar aquello que sea de interés, aquello en el que se vea reflejado claramente a qué se dedica esta diputación. Cualquiera a través de la página web va a poder buscar todo aquello que encuentre, porque se va a convertir en un gran buscador. Pero además queremos apostar por la transparencia, por la facilidad. Queremos también que sea muy útil y para ello pondremos información referente al tiempo, a la situación de las carreteras, a las subvenciones que aprobamos. También encontrarán como novedad la agenda pública de los diputados y diputadas para que todo el mundo vea a qué nos dedicamos, con quién nos reunimos, cuáles son los principales actos a los que acudimos. Creo, por tanto, que es una apuesta que hacemos, de verdad, que es mucho más allá que un cambio estético, sino que abordamos a partir de hoy un trabajo de legislatura. Bueno, bi helburu ditu. Bat, herritarrak egia da, herritarrak gero eta gehiagotan, maizago, eskatzen dutela, diputatuak zer egiten dute bere eguneroko lanean edo jardunean. Beraz, helburu nagusietakoa da, jendeari adieraztea, zertara dedikatzen gean, zenekin biltzen gean, zein lekutan gauden, zer nolako informazioa lantzen dugun, hori da, bat. Baina horren ondoan dago baita
gure perfilak, gure harremanetarako kontaktuak, hau da, posta elektronikoa, telefonak, zitak eskatzeko, nola ez. Herritarrak jakin behar dute, gure web gunean, gure agendetan, ikusiko dutela, batzutan posible dana, eta bezatuan ez dana posible, hori ere gaur ondo adierazi nahi dut. Eta adibide bezala jarriko dut, hori gertatu izan dalako baita. Imaginatu momentu batean, enpresa baten, langile batzuk, ari direla aztertzen, grebara joan ala ez, eta nahi dutela gurekin egon, bai? Eta zer, bai, zer eskatzen digute, ba, pribatu gune batean egitea. Guk hori agendan jartzen balin badugu, ba, ezin eskoa da. Horrez esan nahi du, ba, uan momentu hortan ezin dela agenda hortan jarri, baino, hortikan iruila betera, zure aski, ba, posible etzena, posible izango dela eta jarri ingo dugula agendan. Ba, beraz, agenda badauka, etorkizunean zer egingo dugun, baina iraganean ere zer egin dugun hori jakitea. Eta nola ez, herritarrak aukera izango dute, gure agenda ikusita, ba, gurekin zita askatzeko. Webgunea ja martxan, gaurtik aurrera ja martxan dago, ensaio guztiak egin ditugu, eta berrio diot, gaur martxan jarrita, hau lehen urratsa besterik ez dela, legealdi guztian egingo dugu, 182 webgune batean jartzea eta modu koherente batean diseinatzea eta informazio guztia ondo jartzea ez da egun batetik egiten, eta segurazki pixkanaka, izbekoa, modernizazioko zuzendaritzako kidekin batera, hau lan sakon bat egin barra daukagu, eta segurazki legealdi guztian egin barreko kontua da. Baina bai, gaurtik aurrera ja posible izango da. Eta hemen ere, beste abisu bat, pixkanaka goaz, gure agendak, hemen ohitura bat sartzera goaz, ohitura bat jartzera goaz, herritarrak ere segurazki galderak egingo digute, gure agendetan ere, datuak egongo dira, hau da, nik esatu almadet, ba, ibidez gontxa dinez goberatzen, gontxa ikusi dudalako nire agendan, UNICEF elkartearekin egon naizela, ba, horren inguruan argazki batzuk egongo dira. Edo elkarte batekin bisita egin balin badet, edo pentsarreko bat egin balin badet, ba, horren nota ere dana agendan jarriko dugu. Baina esan bezala esan bezetan erikusiko da, ba, ez dugula dana jartzen. Baina gaurtik aurrea, abian irikita dago. Gustatuko litzateke gaurkoa behintzat web gunearen inguruko ekitaldi bada, aurkezpen bada, bihar bai, bihar kontseilu ondoren erantzungo ditute zuen galdera guztiei. Bai, eta gainera jakinda gaur beste batzuk erabaki importante batzuk hartu behar dituztela, bai, uste bihar dela eguna, ba, eguneko gaien inguruan luze hitz egiteko. Insisto, hoy toca la presentación de la página web y mañana daremos cuenta de todas las decisiones. Y además tienen en cuenta que además en la gestión de residuos hoy hay una mancomunidad que tiene que tomar una decisión importante. ¿Cerques? ¿Cercasco?